Teak antzeslan berriarekin datoz, biba Itziber Garmendia eta biba Jon Plazaola. Aupa, meka! Otxaldean! Ezarka desan dezu, maiale! Gaur bezarka da, oso ondo. Arratxaldean, ongetorri. Aupa zuen! Baina eski behar bezarkatu ditugu makillaje gelanda. Hori da. Bueno, bikote ongi etorri. Eskerrik Ez hasi asko. da nahi musu ematen, ez hasi da nahi besarkatzen, ez hasi... Arrazoia, Bestela, Bai, luzatu mi egiten pena da, da. emeste demora elkarrik ikusi gabe. Baina gustatu zait, etxe hontan esan duzu, Jon. Hemen zer sentitzen zara? Etxean bezala, etxeko zapatiletan bezala sartuko zinateke honera? Iaia bai, iaia bai. Ala alfombra gorria jarri behar zaizue. Ez, etxeko zapatiletan nahiago, alfombra gorritan ez nahi oso ondo konpontzen egia esan. Bai, pereza gehiago ematen diate, honea etortzea baino egia esan. Bueno, gaur zuen etxera Itziber etzarete eskutsik etorri, Arizona zuen antzeslan berriarekin zatozte. Zer da Arizona? Ze kontatu nahi diguzue Arizonarekin? Zer ez dugu kontatuko, zoritxarrez garai perfektuan datorren funtzio bada. Zoritxarrez esaten dugu beti, oantxen Trump berriz ere boterera iritsi da nontan eta sare sozialak hain ustelduta dauden nontan, horren inguruan doa, pixkat, bueno, horren inguruan, Minutemen proiektuaren inguruan doa, badala oain dela urte batzuk, benetan sortu zen proiektu bat, estatu batuetako mugan, herritarrak jartzen zian, Mexikotik inor pasa etzedin, benetan gertatu zen zerbait bada, eta horren inguruan eindako komedia bada Arizona. Bueno, komedia, baina ikusten dugunez, nahiko arantzatxua, ez da? Gainera, zuek esan duzue, sasi musikal, sasi tragedia, sasi komedia. Dena sasi. Dena sasi, horrela, nahiko arantzatxua. Bai, arantzatxua eta Trump asko dauzkana gainera, ez? Egia da, Itziberrek komentatu duen bezala, mugen inguruan hitz egingo dugula, eta mugen inguruan hitz egitea, tamalez baita ere, gai unibertsal batetaz hitz egitea da. Arizona, ez da Arizonan bakarrik gertatzen, ez? Arizona hemen gertu daukagu, toki guztietan daude mugak, eta mugen inguruan gaur egun hausnarketa egitea uste dut denok behar dugun zerbait dela. Horrek esan nahi du Arizona izena duela, baina izena izan zezakela Behobia, esate baterako. Adibidez. Zeuta eta Melillari horre. Adibidez. Orduan humorezko antzezlana izango da, baina baita ere igual momentu batzuk izango da reflexionatzeko edo pentsatzeko, ez pixka bat ere? Asko, momentu askotan, bai. Asko, eta gainera, bi pertsonaia dira protagonistak bertan, Margaret eta George estatu batuarrak dira, guk gure ganatu egin dugu pixkat beraien jatorria eta Boisin, Idahoan kokatu ditugu, kigurako euskal komunitate handi bat bizi dela. Zea die, matrimonio estatu batuar bat, eta joan dira ara Arizonak Mexikorekin daukan mugara ura zaitzera. Eta egia da, ia Margaretek antzeslan guztian zehar planteatzen dituela galderak. Eta galdera horiek izan zitezkela baita ere publikoak edo planteatuko lituzken galderak. Orduan, badago, egon gabe ere horrelako interakzio moduko bat publikoa reflexiora gonbidatzen duena, ez? Hasi gara pixkanaka pertsonaiak ezagutzen, George eta Margaret eta George, Aitziber zu Margareten papera egiten duzu, eta kartelean irudietan ikusi zaitugu hor eskopetarekin. Ezai guzu zerbait gehiago Margareti buruz, nolakoa da Margaret, arriskutsu altzara, ez altzara? Printzipioz ez dauka arriskurik, Georgeekin alderatuta behintzet, baina Margaretek baditu bi aurpegi, ez dut spoilerrik egingo, baina bukaera aldera ikusiko da beste aurpegi bat. Bada emakume bat oso badaukana lotura handi bat gizonarekin, baina lotura ez nahi dut txarrera, menpekotasuna daukana gizonarekiko, baina aldi berean funtzioan zehar galdera asko etortzea dizkio burura, eta bada pertsona bat buelta asko ematen dizkiena gauza, izati gaude hemen zen muga, hegoaldeko bizilagunak zelatatzen ditugun bezala ze gertatzen da iparraldeko bizilagunekin, eta bada pertsona bat hasiera batean oso motza eman badezake ere, agian Georgek baino hausnarketa sakonagoak egiten dituna. Eta esan duzu, printzipioz ez du arriskurik Georgeekin alderatuta behintzat. Bai. George nolakoa da, George?
George askoz ere basikoagoa delako, ez? George askoz ere konbentzituagoa dago jaso dituen mezuekin edo jaso dituen dogma guzti horiekin. Mezu populistak irensi egiten ditu. Bai, osea, mezu populisten diana bat da, ia, ez? Eta pixka bat, askok egiten duten bezala, ez dakit beste zerbaiten parte izateagatik edo hartalde baten parte izateagatik edo, sinistu ditu jaso dituen mezu guzti horiek, eta ara joan da dudarik egin gabe, Arizonara, Margaret bere emaztea hartuta. Badauka Georgek eskutuan eta iraganean puntu oso ilun bat, eta ez dugu spoilerrik egingo noski, baina bukaeran, Margareten beste aurpegi horrekin batera ikusiko duguna, eta horrek ere ematen dio antzezlanari bukaerako horrelako traka final punch garrantzitsu bat. Baina bien artean pertsonaiarik basikoena George izango litzateke. Georgek ez ditu gauzak planteatzen, Georgek ez ditu gauzak kuestionatzen, Georgek gauzak sinistu egiten ditu, eta hortxe doa denarekin. Agian horregatik izango da arriskutsuena? Horregatik da arriskutsuena. Legia irentsiko luke koronavirusari aurre egiteko adibidez. Hoxe, ez zintzen hobeto azaldu. Georgek dara matxapa bat hemen Donald Trumpena. Horrekin dana esan da dago. Esan daiteke badaukatela nolabait ere motore bezala beldurra, bi pertsonaia. Bai, beldurra eta gaina itxutasun hortatik. Amen, arrek esan dakoa, dana hartalde batean doaz. Hori da, eta azkenan mezu horiek igortzen dituztenek beldurra erabiltzen dute herramienta bezala jendea konbentzitzeko, ez? Ni uste fasismoaren basarik nagusienetako bat beldurra zabaltzea izan dela historian zehar, eta oraindik ere badela, eta beldurra motore oso potentea dela jendea mugiarazteko. Georgek beldurrak mugituta jokatzen du, eta Margaretek Georgek bultzatuta, eta baita ere beldurrak mugituta. Eta zuek jasotzen dituzue proiektuaren aginduak. Bai. Proiektua da hor zuei mintzaten zaizuen ahots bat edo... Proiektua. Esan daiteke zer den, zein den proiektua edo zer esan daiteke? Bai, proiektuaren Aitziberrek aipatu duen Minutemen proiektu hori da, hori 2000 urte hasieratan, 2000 hamarkada hasieratan edo George Washington Bushek martxan jarritako proiektu bat da. Eta esan bezala, horixe, jendea bidaltzen zuten Arizonako mugara, Mexikorekin zeukaten mugara, itxuraz edo behintzat mugen inguruan gogoeta egiteko eta bizilagunak pixka bat zaitzeko. Baina noski horrek ez dauka esanka, ez buru, ez belarri. Eta horrelako ez erretzuenez, batean pixkate proiektua, ez dakit, beste toki batetik joan zen eta arazo handiak egon ziren. Batzuek mexikarren putzuak pozoitu zituzten, beraiek uri gabe usteko, tiroren bat edo beste ere egon zen, hori da, bai, eta eskutatik joan zitzaien guztiz. Ez da elkarrekin egiten duzuen lehen lana, Aitziber, kasu honetan nork konbentzitu du nor, Arizona egiteko? Ideia gehiago izan zen zurea, testua zuk jaso zenun, okeraz banao, edo Xabier Agirrek txaloko... Bai, ia batera, baina bioi bidalizigun, Xabier Agirrek bioi bidalizigun testua. Bai, eta jasota zeitun gogoratzen naiz, gogorarazi zidala Madrilen elkarrekin ikusi genuen beste antzez lan bat, eta esan nion, gogoratu ite obra hau, eta beak zentzen, ostia, nik neire berdina gertatu zait. Orduan, hola, zizan, nik uste bateratxu sartu ginela proiektu honetan. Bai. Baina hala ere, nola bakoitzak bere aldetik ere zorionez oraingo honetan lanik ez egun falta izan. Hau dena duela bi urte eta piko. Bai. Eta karo, nik neuzkan beste antzez lamatzuk zuk ere bai, eta azkenean bate egiteko itxuin barri izan deu aurten arte. Aizut, antzez lan bateri baiezko esateko gidoio eskatzen alduzu da. Irakurri, gustatzen altzaizu. Bai, noski, bai. Eta askotan esan duzu igual ezetz? Bai. Eta parra egiten duzu. Bai, zorionez, aukeratzeko privilegio hori oain badaukeu, egon die beste gare batzuk, ezan ez teunak eta etorriko die handik ere, seguruenik, baina momentu hontan, eta gauza asko jasotzen dela, igual, defenditu nahi ez dituzuna. Horixe da, baiezko esante gero irakurri eta mekagun sosno sartu nahi. Bai, hori da. Hori tokakela, edo tokatu zaizue. Bai, tokatu zaizue. Baita ere. Eta egia beti garantia badela kepa errastik itzulitako eta zuzendutako...
gidoi bat jasotzea, ez da? Beti da, garantia da. Eozein lekutan daulare, itzulpen Adibidez, gintzan, gidoirik egon gabe, esango balidate aurretik. Kepa Arrasti dago, bai. Bai. Igual, begira. bai, azartu balitzak esatea. Kontuz bera adi egongo da, eta hemendik aurrera agian arazoren bat sortuko dizu honek. Hori izan behar nuen, Ariz. Itxu-itxuan, gaina lan oso garrantzitsua egin du zuzendaritzan ere. Zuzendari kide egon da Estebanekin batera, eta kepagatik ez balitz, gu geundeke baintxe bertan, kulerotan da altzon ziletan. Mugan marra nundan. Bueno, itxu-itxuan zueke berekin, eta jendea zuekin ere itxu-itxuan, esan nahi dut, ez da egiten duzuen elkarrekin egiten duzuen lehen lana, eta bueno, badirudi dagoeneko, bazaretela pixuzko arrazoi bat, ez da, jendea joan dadin zuek ikustera? Hori oso polita da. Bai, oantxe gaina esan digute, bai Lezo, bai Hernani, Berrizko sareak agortu diela, Zarautz ere agortu da, orduan jo, estrenatu aurretik ja plaza batzuk agortzen hasi dianean. Eta hori ondo dago esatea, jendeak jakin ezan... Bai, bizkorri biltzeko, ze plaza asko agortzen ari dira. Zuen kartela ikusi orduan jaske jamaten, nugu joateko ere. Bai, kartela egizan oso nada, Polita da. Eta estrenaldia asteburuan? Estrenaldia asteburu hontan, larun bat hontan, urtarrilak 25 Barakaldoko antzokian, euskaraz noski, arratsaldeko 8:00. Igandeko sarrerak berri zen agortuta daude, datorren astean otsailaren 2an Arrasatera joango gara, horre ere ikusi dut ja gero eta berde gutxigo daola, eta urrenak izango lirateke otsailak 8an Azkoitian, otsailak Zaldibin. Nikoi bakarrilekin, behatzean Zaldibin. Hortik aurreako gizten. Eta hortik aurrerakoak, bueno, sarreetan eta partekatuko ditugu noski. Gero eta berde gutxiago Arizona bezala, ez da? Hori da, Sasibolak bueltaka horrere, ez da? Apatera eta bestera.